Izenburuak dino euskaltzaleen mugimendu barritu baterantz, ezta? Eta horrek esan nahi du ginena ez den zerbaiten bila gatozela, ero ginenaren gainean zerbait hobea nahi dugula. Une interesgarria da, euskaraldiaren ondoren, ez? Borondatezko zera aktibazio horiek guztien ondoren, herri batzordeen osaketa horren ondoren, zer nahi dugun izan eta nola antolatu nahi dugun hori. Gure arau zaharretatik kanpo galdera barriak proposatu, ezta? Topaguneak bere gorputza dauka, bere elkarte bazkidetan. Hainbeste elkarte bazkide eta hori da topagunea. Baina oinarri parrak eta eraldabideak bi kongresu antolatu genitun eta ondoren zuzendaritza batzordeak euskaraldiarekin ere argi ikusi du formula barriak behar ditugula, zurrunegi bagabiltza euskaltzaleak ez daudela zera zurrunetan mugitzeko prest, askatasun espazioa behar dituztela, eta adibiderako, ezta? Nork lideratu behar du herri batzordea udalaren egitekoa da, euskal elkarte batena, eta elkarterik ez badago, nola da hori indartzuago, berdinen arteko harremanak nahi ditugu, ero ezberdinak gara ezinbestean. Bueno, topagunetik bentsat ikusten duguna da euskaltzaleak aktibatzeko, lanean jartzeko eta erabileran eragiteko prest badaude, askoz gerri malguagorekin jokatu beharko dugula topagunean, askoz gerri malguagorekin jokatu beharko dutela instituzioek eta horretan bide berriak arakatu beharko ditugula.